Leire Bilbao, eskerrik asko trepen gonbidatena hartzegatik. Zuei, ona niri gonbidatzearren eta hemen tartetxo bat eukitzeko solasteko. Leire Bilbao, etxeko urak poesia liburuan solasaldi bat egiteko asmotan gabiltza, nun eta Plateruenan, Durangon bertan. Bai, bereziki polita da hemen egitea solasaldia, garai hauetan itxi beharra izan zelako, Plateruena, eta ea aldatzen diren, egoera aldatzen den eta berriz zabaltzeko aukera dagoen. Eta dijuaki hemen omenaldi bat, aurrera atera, altxa eta sustatu zuten hori guztiei, ez da? Hori da, urte guzti hauetan hemen kultura mugitzen aritu diren guztiei. Gure katedraletakoa da, baino era berean liburuak ere badia beste askorentzat kabi modukoan, eretzat zure poesia liburu oso iradokitzailea egin zait. Ez bakarrik poesia azkenen badalako hitz joko bat, hitzekin jolastea, eta behar bada bizitzan zehar topatu ditzazkegun egoerak eta bizipen gogorrak eta gordinak, elegantziaz eta doteriaziaz lantzeko aukera ematen duelako, eta nik liburu honetan hori aurkitu dut, ez? Neurri batean hori dalako poesia, ez da? Bueno, eskerrik asko lehenik eta behin. Bai, nik uste dut poesian eta batez ere literaturan badagoela oso zaila den dominatzen den arte bat eta da alik eta gutxienekin alik eta gehiena esatea. Eta behintzat saiatu gara alik eta hitz gutxienekin mundu bat eraikitzen azkenean, poesia ere hitzekin jolastea da. Eta horrekin irudiak sortzea. Ama izan arte ez nintzelako erabat nire amaren alaba izan. Amatasuna beste mundu batean sartzea bezala da, beste dimensio bat, uste dut ardatz nagusietakoa amatasuna eta amatasunak norberari, kasu honetan zuri, eragiten dizunari buruzko poesia liburu bat dela, esan daiteke. Bada murgilaldi bat, baina esan genezake haragian eginiko murgilaldi bat dela, ez? Hola, introspekzio ariketa bat, eta igual akaso involuzio bat ere, ez? Norbere barruan sartzea, eta azken finean deno garelako ama baten seme alabak, hau da, haragi baten haragi zati, ezta? Eta, bizkat horietan saiatu gara igeri egiten, eta hortik etorri dira, etxeko urak amatasunetik dagoela idatzia nahiago dut esatea, amaren gorputza lurralde bat bihurtu delako kasu honetan, eta lurralde horretatik mintzo delako. Nola da, zea dira jarriko zenioke liburuari, ez? Petxiren azkeneko diskoan kultur artefaktua bezala zan dute. Neri batzutan iruditzen zait zure poesiatzen kamikaze xamar ikuste zaitu dela. Ezakit, zuk nola ikusten duzu? Kamikaze, begira. Ez dakit, kamikazak suntsitzera joaten dira, ezta? Nik uste dut kasu honetan kontrakoa dela, zorkuntzaz ari dela. Liburua amatasunaz, zorkuntzaz eta biziaz. Eta bizian azken finean daukagu posak eta minak. Eta igual horregatik denetarik agertzen delako. Agertzen direlako posak, agertzen direlako minak, baina azken finean hori da, ez? Haragi bizi bat dago, beste haragi bat ematen duena, ez? Bizitzen orduan, zorkuntzaz da gehiago. Baina bakartasunetik eta bakantasunetik ere idatzia? Egia da, lehenengoko pertsona aukeratu eran eta ematen duela ni horretatik hitz egin da dagoela, eta egia da ama bat ari dela hizketan, baina ama asko daude munduan. Milioika eta gainera lehen esan bezala ama horien seme-alaba gara denok. Beraz, badago kate begi bat, amak, seme-alabak lotzen dituena, badago haragiaren transmisio bat, badago legatu bat, baina hor faltatu izan da bizkat hitzaren legatua, edo kontatzea zer suposatzen duen ama izateak edo amatasun batek. Eta hori izan nahi nuena kontatu. Izendatzen ez dena ez da existitzen, euskeraz, zarrak esaten duen bezala ez,
izenak dakarri izana. Orduan beraz izena eman nahi nion, berez amatasunak ere badakarren historio horri, eta askotan denok esan duguna, nik hau jakin banu, zergatik ez didate kontatu hau horrela dela. Bueno, baina nik era poetiko baten, edo poesia erabilita, akaso, ze horrek ematen zidan alako blindaje bat, hori kontatzeko gogoa piztu zidan. Arestik esatezun, ere poesia oso merkea da, herriaren ahotik hartu nuen debalde, eta nik ematen, esango nuke zurea justo kontrara doala. Zuk herriari eskaintzen diozula, edo kasu honetan lehen personarek eskaintzen diola nolabait beste ikuspegi bat, edo askorentzat ikuspegi osagarri edo aberasgarri izan daiteken bat. Bueno, baina ere herritik jasoa da, ezta? Beste amen esperientziatik jasoa da. Ez dakit, poema baten esaldi bat denok poesia idazten dugunean handik eta hemendik joaten gara ideiak hartzen eta gero norberenak egiten, eta baten esaten du adibidez zilborrezea moztu behar dela taupada egiteari usten dionean, hori mediku bati entzun nion. Ez dakit, revista baten irakurri nuen, aldizkari baten edo denelakoa, eta horri buelta eman eta horrekin poema bat egin, ez da. Orduan, handik eta hemendik eta hartutako ideiak dira. Amatasuna bizitzeko modu asko daude, beraz, ama askoren esperientziak ere bildu daitezke liburu honetan, eta iritziak ere. Bai, pertsona singular horretatik dator eta ematen du pertsonaia bat eraiki dut, baina uste dut ama bat baino gehiago identifikatu daitezkela. Eta klasikoekin jarraitu zeren, niri etorri zait, gainez oso figuratiboa den poesia bat, zeinean aipatzen duzu zulotik nator zulora noa, zuloan daukat gogoa, eta erabat lotzen da bentara noa, bentatik nator, bentan daukat gogoa. Lagoa. Bai, gainera, poema hori bertso bat da. Bentatik nator bentara noa, zulotik nator zulora noa, zuloan daukat gogoa. Eta bertso bat da, baina gainera trampa bat egin nuen, eskutatu egin nuen eta eman nion forma bat, ez da, kaligrama baten forma esan nuen. Ez dut ipiniko bertso bat, beste barik, hitz joko horiekin, zuloak izan dizakeen adiera guztiekin, ez? Eta gainera jolas hori, bertso hori, kaligrama bihurtu eta bai, kantatu daiteke. Ondo kantatzen duzu gainera, Pirritx eta Porrotxien diskoetan entzun dezakegun moduan, ez? Haur txikiak dituen aita bat identifikatu daiteke poesia liburu honetan, eta hori apropiazio kulturala izan daiteke, edo ze ikuspegi dezuzuk? Bai, noski, espero dut aitak identifikatzea. Pasatzen zenez, nik beltza izango banitz beltztasunetik idatziko nuke moduan, edo migratzaile izango banitz gustatuko litzateke moduan leku horretatik kontatzea, nik ama naizenez amatasunetik idatzi dut, baina batak ez du besteak entzen. Nik uste dut aitak ere identifikatu daitezkela eta ez dago olako apropiazio horiek beste ikuspuntu bat da. Eta, bueno, aita horiek ere azken finean ama baten semeak dira. Beraz... Nik lehenengo irakurtaldietan nolabait erreparatzen nion ager daiteken gordintasunera edo izuk ipatu duzuen zeinbait gauzatzizkiguten esan, ama izan baino lehen. Baina badago bat, beste poesia bat, beste hildo bat, zeinean beste jarrera baikor bat agertzen da, ez da, momentu batean gauza oso eder eta sinple bat irakurtzen da. Zoriona zer da, umen poltsikoetan harriak eta adaskak aurkitzea, ez da? Bai, hori da, bizitzan bezala momentu guztietarako tarteak daude, eta egia da, umea ikastolatik etxera etorri eta euren brusa edo amantalean garbitu behar duzunean hor hartxintxarra topatzea edo beste mila histori edo lore batan lehortuta badakizuna lore horren hartzailea igual norbera zala, baina gero lehortu intzaiola eta geratu dela,
Horrek ez daukate presiorik, ez? Eta azken finean, momentu horiek ere badute bere poetikotasuna. Eta hori da, ez da, liburua nik uste dut badituela argiak, eta gero badu ere umorea. Bai, bida, horri buruz galtu gara izun, ze poesiak mina eman dezake edo ez, eta badago, benetan, algara barre egin nuen, noiztik atsegin dituzu beste naurrak, eta erabat identifikatu nintzen zurekin, zeren eta seme-alabak maite ditzazkezu ikaragarri, baina behar bada ordura arte, beste numeak ere batzen ditun gehieki maite edo erreparatzen, ez, edo. Eta oso horre jarri dut hemen galdetik niki Me Too moduko bat sentitu nuen hori irakurtzea. Bai, guraso izaten garenean nik uste dut aurre iritzi asko jauzi erori egiten zaizkigula. Da norbera burua... Eta batzu jan ere ez. Bai, ikusten duzu, baina non nago ni hau egiten, igual esku baten bokadilloa, bestean arropak, eta han zaude parke erdian, akaso garrasika eta esaten duzu, baina zer da, hau alnaiz ni. Bai, hau ere bazara, ez, momentu horretan. Eta bueno, badago humoretik, poema horretan bezala, ez, eta autoironiatik ere, eta bizkat jolasten du. Lourdes Oñederrari deigarria egiten zitzaion, aitaren etxe eleberriari buruz, Carmela Jaioren eleberrian nolabait gorputzaren agerpena, edo lakon bat deigarria egiten zitzaion gorputzaren azalpena, ez? Eta nik liburu hau irakurri behar duenari esango nioke ongi etorria gorputzera, ez? Zure liburua hori da, ez? Zentzu handi batean. Bai, nik aitaren etxea irakurri dut, birritan gainera irakurle talde bat dinamizatzen dut Durangon eta aurrekoan eduki genuen, orduan eta gustatu zitzaidan. Bai, eta nirean ostera baskoz gorputz gehiago dago. Uste dute Basko Pratolinik esaten zuela, idaztea dela azealaren gainean kaligrafia ariketak egitea. Eta gure gorputza azken finean hori da, batez ere jaiotzen garenean, gure azala horri zuri bada. Eta gure gorputza izan daiteke liburu bat, ezta? Eta gainera, batek egin dela gutxi irakurri nuen, jaiotzen gara zilborrestea, O bat izan daiteke, o borobil bat, letratxo bat. Eta gero ja, denporarekin gure azalean, zimurrak ateratzen zaizkigu, eskuetako markak, aldatzen doa gure gorputza. Eta orduan, ari gara konstanteki gure gorputza ere idazten ari da, edo idazten ari da. Eta nik hori beti eduki dut oso, ez dakit, instintiboki ateratzen zait literaturan. Orduan, bai aurreko poema liburuetan, eta baita honetan ere, orduen gorputza oso presente dago, ez da. Zan dezaket, zuk eskata adirazi duzu bezala, gorputza oso presente dagoela, eta gorputzarekin ere badagoela idazterik, ez. Eta gorputzari lotuta eta kreazioaz edo ari garela ere, naturari lotutako elementuak ere nik uste bikain agertzen direla, ez. Eraztun berriek jantzi didateen borra, ez? Eta Orongo Orrialdean, esaten da, iritsiko da zure beso adarraren ertzera hurbilduko den eguna. Nora ez dakienaren ikaraz, haizeari errendituko zaiona. Erortzen ikasiko du. Bai, erortzen ikasi beharko du, ez? Azken finean danok erortzen ikasi behar dugu, eta batez ere ondo erortzen eta altxatzen, ez? Eta bizkat hori frakasuetatik edo ikasi behar dugu horrek egiten gaitu, ez? Beket zela esaten zuela. Erori, saiatu berriro, erori frakasatu eta frakasatu ezazu hobeto, ez? Beti hobeto egin ezazu. Eta gero, enborren irudi hori, ez? Denporaren joanarena. Bueno, amatasunak bebai ikartzen gaitu oso leku terrenalera, ez? Gorputza lurralde bihurtzen da, eta nik sentitzen nuen igual guraso edo ama izan aurretik, igual ideien munduan, edo beste leku batzuetan geneukala burua gehiago, eta ama izatean eskatzen dizula lurra ikutzea gehiago, ez? Baita ere lurrean umeekin eseri, jolastu, ikustu dut ama izan artez naizela inbeste denpora lurrean botata egon, eta gainera gustora, ez? Lehenengo sentsazio hori ere gustora hartzen da. Beraz, badaude beste hori naturaren elementuak, gorpuztu egiten direla lurralde bihurtu.
Liburu irakurtzen ari nintzela, etortze zitzaidan Jose Azurmendiren aspaldiko poesia bat, nik deskubritu nuen nahiak musikatu zuelako, ez du inoiz argitaratu, baina Prometeo Miserablean aipatzen da, hi esaten diaz, ni ez nau kontzeptu bat, ez nau gizon. Ez zidakian definizio batek existentzia eman, neu bakarrik nauk, saietz guztietatik ebakirik. Beste garai eta kontestu batean, baina liburu honetan norbait zu agertzen zara saietz guztietatik ebakirik? Bueno, eskerrik asko konparazioagatik, Azurmendi pertsona handia baita. Bueno, bizkat lehen esan dudan arira, banaiz ni eta badira beste ama asko ere. Eta nian ematen diot egiantzekotasuna sortu dudan pertsonaia horri, ama horri, baduela nire amatik, ni naizen ama honetatik, baina badu ere ni izan nahi ez nuen amatik, ama izan nahi ez dutenetik, eta beste inguruko ametatik. Eta hori, ama izateko modu asko daude eta bakoitzak eraiki behar du berea. Eta bizkat hori da reibindikatzen duena liburu honek. Etxeko urak irakurtzean, nik gozatuet, edukietan, moduan, hizkuntzaren erabieran, eta zerratik dago hain zokoratua poesia? Bueno, poesia badakigu genero minoritarioa dela, eta Euskal Herrian zorionez bertsolaritza daukagu eta oskotasuna plazetara eraman da, eta bertsozarrak daude, eta jenteak plazak betetzen ditu, eta txapelketak daude. Eta orduen horretara poesia oraindik paperean geratzen dena beti txikiago izan da. Konparatzen badugu, igual hemen erreferente gertuena edo Galizian poesia maila izugarria da, azkenengoko sariak ere poeta gailegik irabazi dituzte sari handiak eta hango poesia oso bizi dago, eta kaleetan ere egiten dira errezitaldi gehiago eta bar. Hala ere ez du minoritarioa izateari uzten. Eta egia da gero behin bat poesia gustatzen zaioen horri eta poesia deskurritzen duenari, nik uste dut betirako geratzen zaiola posoi hori zartua, ez? Eta pena bada, batez ere nik uste dut adoleszentzian, pena bada nahi dut esan, ez sustatzea gehiago ikastetxeetatik eta hezkuntzatik poesia, ze batez ere adoleszentzian eta oso zabali gaude poesia irakurtzea eta idaztera, sentimentuak igual bilatzen ari zara, beste hainbat galdera dituzu, eta nik uste poesian edo fikzioan behintzat aurkitu zenitzazkela, edo behintzat galdera horiekin bidaiatu eta zeure egin. Eta, hezkuntzaren kontu bat izango da, ze nire garaian ere irakutsi ikastetxeetan ematen ziguten poesia ziren klasikoak edo oso urrunak edo oso aintzinakoak. Horreman barko genuke buelta bat. Eta literatur klubetan adibidez ere, gutxienekoa izango da, poesia liburuen inguruko irakurketa aldia, ez? Suposatzen dut, baietz. Nik suertea daukat Durangoko literatur klubean ari naizela dinamizatzen, azkenengoko 3 edo 4. urtean, eta orduen nik beti sartzen dut poema liburu bat, eta baita ere komiki liburu bat. Komikia eta poesia eta gero fikzioan beste, ez dakit, adibidez oraingo honetan, gantzaren gantzarainen zuloa, bizkat arteaz diharduena edo saiakera bat edo badirela novelaz gain beste hainbat literatur genero edo artefakto. Eta zenbat ikasi daitekeen zuloa bezalako saiakera batekin, ez da? Adibidez. Eta ze poesia liburua volkatuko zenuke, adibidez, orain harrapatu zaitu dela literatur klubean zuzentzen dezula, ze liburu aztertu izan dezue poesian? Oraingoan, zelan beti aurreko urtetan argitaratutakoak egin behar diren, oraingoan Jose Luis Otamendiren Disoluzio agiriak tokatzen zaigu ekainean. Bi fan zutxu gaude, ez da? Bai, ni beti zen naiz. Otamendiren fan. Ez dugu esan, baina Otamendi zure liburu ere Susa argitaletxean argitaratzen dira, eta Susak baditu 2 kolekzio, munduko poesia kaierak, eta 20. mendeko
poesia kaierak, ez? Kolekzio horiek ez daude bakarrik paperean, librean eta sarean ere daude, eta hori ere bada gauza nabarmendu behar dana, ez? Bai, eta ze garrantzitsua den, ze nik uste dut, nik lehenengo poema liburua argitaratu aurretik irentsi nituen kaierak eta ikusi zer egin zen euskeraz poesiatik eta aurreko mendeko edo mende horretako poetak deskubrituz. Eta izugarrizko gozatua hartu nuen. Orduan posa izan zen gero munduko poesiak kaierak ekartzea. Eta hor uste dut Beñat Sarasola lan ederra egiten ari dela eta baita ere itzultzen ari diren beste lagun guztiak, borondatez, lan itzela egiten ari dira. Eta orduan deskubrimentuak izaten ditugu. Bidez Prometeo Miserabrea, Jose Azurmendirena, kolekzio hortan dago, edo Arantxa Iturberen lehenengo poesia haiek idatzi zituen lehenengo lanak poesia horiek, nire uste zoragarriak eta gorkotasun handikoak, hortxe horki daitezke. Beñat Sarasola aipatu duzu eta Beñat Sarasolak Maili Haien poetaren inguruan Aitzin Solasan idazten du, bide batez, beak aipatzen du, poesiari zaio gehiegitan aitortzen zauria zauritzeko dohaina. Eta nahi nolabait zure poesia batzutara juntzait burua hori irakurtzean. Ja, gaina zauriak eduki ditzaken adiera guztiekin, ez? Gaina agertzen dela. Bai, eta beste adiera polita da bai, enbor bat eskolariek ebakitzen dutenean hor geratzen den zauria edo epaia, ez da justo forma horrekin epaiak eduki ditzaken adiera guztiarekin, epaitzarekin eta epaiarekin, eta zauri hori. Bai, nik uste poesiak eta fikzioak gaitz askotatik salbatu ahal gaituztela, ez da? Gainera, garai hauetan, denpora gehiago daukagula ustez, pentsatzeko, berpentsatzeko ze garaietan bizi garen, zerrari den gertatzen, eta askotan, liburuetan, poesia izan, edo zein fikzioan izan, etor topatu dezakezula, atxeden gune bat, lasaigune bat, arnazgune bat, eta... Iesbide moduko bat ere, ez? Iesbide, eta zergatik ez, baikortasun puntu bat ere, ez, eta... Bueno, bukatu behar dugu eta bukeralden atal ezberdinetan dago. Eta gaina, atal bakoitzaren nolabaiteko solasaldi moduko bat dago. Ez, zure poesia liburutan lehenengo poesian dago nolabaiteko eztabaida, barne eztabaida bat modukoa, eta gero ondoren poesia ezberdina datoz, ez? Bai, ala. Hori oso garbi uki zenun edo egin ala bururatzen zitzaizen? Bai, hori denpora asko eraman dut poema liburu honekin. Orduan azkenean oso egitura, oso definitua dauka etxeko ur hauek, eta dena daukate urarekin zerikusia gainera, ezta? Orduan ura zelan mugitzen den, lehenengoko atal hori urak botatzearena, erditzearena, azten da elkarrezketa batekin ama ez zen eta ama izan nahi zuen horrek, orain ama den honekin daukan elkarrezketa talka hori. Bigarren atala listua, ja hizkuntza berri bat sortzen da, ama izaten da, orduan beste hizkuntza badauka ama horrek, eta beste begirada bat, eta orduan ere badago elkarrizketa bat bere buruarekin. Hirugarrenean marea dator, hau da ur horrek konturatzen da zenbat beste ama dauden, ez? Piskat norbere sentimetro kubikoetatik harago begiratzen dut, ikusten du bere egoeran ur horietatik edaten eta ur horietan bustita zenbat ama dauden, eta orduan beste ama batzuekin eta sortzaile batzuekin elkarrizketa bat egiten du, eta azkenean arraskan kontu domestikoekin, azken finean gura izaten garen, beste gauza garbitu, ipini, eta beti da etxeko kontu domestikoak, hortan doa egunaren erdia. Eta orduan hori ere balio bat eman nahi nien, eta horre ere badago elkarrizketa bat, eta orduan gero jarraitzen dute poemek. Orduan egitura nik uste dute, naiz eta ura izan eta urak leku guztietatik iez egin dezakeen, egituratua dagoela liburua. Bukeraldean ez naiz nire ama bezalakoa izango. Ezakit ezote garen okerragoak izango, ezakit batez ere zenbait kontzeptuen gatik, ez askatasunari buruz gaur egun dituen kontzeptuako beste garai batean zeudenak, ezakit. Ez gara gure ama bezalakoak izango.
Bueno, nik uste dut gaztearen eta seme alabaren lehenengoko pultsioa da beti, jaso duen hori apurtzea, ez? Aurre egitea. Aita hiltzea edo esaten den esaera horrekin, ez da, kasu honetan ama hildu nahi dugu, ez? Dano dakigu zer dan matar al padre, baina ama hil nahi dugu, eta nahi dugu ama izateko beste modu bat sortu, eta beste... Baina ez, badaudeia modu horiek. Orduen gehiago da konturatzen zara ze muga dituzun eta zer egin zenezaken, baina, bueno, behintzat ama izateaz gain, beste hainbat gauza ere bazarela aldarrikatu eta besteak ez utzi, ez da? Eta, bueno, eroriko gara, eta ikasiko dugu, eta frakasatuko dugu hobeto. Taltxako gara. Taltxako gara. Eskerrik asko Leire zure ekarpenagatik eta zinez zorionak, ze nik behintzat gozatu ederra hartzen ari nahi zure liburuarekin. Mi esker zuri, honegatik bakarrik eskerrak asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.